Kaixo, ama, lehen ez dizut telefono hartu. Autobusean ninduan eta zarata handia zegoen. Bihar deituko dizut, ados? Baina dena ondo dago. Tira, azterketak datoz. Baina uste dut denak gaindituko ditu dala. Edo ez dakit. Orain pixka bat ikastera noa. Gero ez dakit lagunekin geratu edo hementxe lasai. Ai, luzatzen ari naiz. Bihar deituko dizut, ados? Musu handi bat. Ui, kaixo, Miren. Aupa, Ane. Ane, hau Alessandra da. Aupa, Alessandra. Aupa. Mirenen ikaskidea zara? Ez dizu ulertzen. Italiakoa da. Aste honetan iritsi da, Erasmus egitera. Ai, Italia, ze polita. Barkatu, ke belo. Grazie. Apur bat urduri dago, baina oso jatorra da. Hemengo inguruak erakusten ari naiz. Primeran? Ba, egunen batean elkartu gaitezke. Afari italiar bat egin dezakegu. Noski. Eta euskara apur bat irakatsi. Ari da pixkanaka ikasten. Alessandra, nola da? Kaixo, nire izena... Kaixo, nire izena Alessandra da, Italiakoa naiz, eta agoi? Hogei urte ditut. Oso ondo, Alessandra, ze jatorra. Tira, hitz egingo dugu, ikastera noa. Ederki, animo. Bai, beharko dugu. Agur, Alessandra, agur.